honetak frogatu du gauzak beste era batetara egin daitezkela. Eta horretaz harro gaude. Hori ispilu bezala erabiltzea planteatu dugu eta planteatzen dugu Euskal Herri osoan. Zen eta hemen frogatu eginda posible dela besteen sofrikarioa entzutea eta respetatzea. Baina hemen ere frogatu eginda sofrikario bakarra ez dela egon herri honetan. Hemen sofrikarioak pluralean egon direla herri honetan. Eta hemen posible izan dela elkarrizketa ere ikitzaile bat. Eta elkarrizketa ere ikitzaile horrek esan nahi du, inor ezin duela bere bizitza pasatu bestei leporatzen berari gertatutakoa. Hori ezin dela termino destruktiboetan planteatu, baizik eta termino ere ikitzaileetan. Eta horreta frogatu du ere bai, ezin dela errelato bakar bat eraiki, hemen errelatoak daudela, eta errelatoak ezin direla inposizioan, humilazio politikoan eta renuntzia politikoan planteatu. Hori akatsa delako, eta beraz herri honetan, egunen batean, errelatoen gehiketa bat egin beharko da, errelato guztiak kontuan hartuko dituena.